Eta herri beraz, ezugarriztarra zarra. Bai, nire jaio nizela. Eta zelan aldatu zan herri ez, klaro, inbeste jente etorri zan bizten, ona beharren, baina, klaro, eurentzako bere, batze barriak, egin behar, pisuek, herri bera bere guztiz aldatu zan, ez da? Bai, klaro, aldatu zena dana. Baina, klaro, jente gizia etorri izkero movimentu gizia, gozan herri zen bai. Bai. Txako herria joan etorriako. Bai. Da, ero, klaro, horrek, nahiz da kanpoko egizen, semik eta hemen jaio diz dana, da zeman jaio dizen hemen dauz harak. Guztiz bertako tutez. Claro. Baina gero, bertako baserrietakoak bere hasi ziren enpresatan eta beharren. Claro, eske lehengo gauza diez, Baina lehen ziren, zemen hausizek editzen zan baserri. Da beste dana martxa bite, orduan, claro, lana topa horrien, bazizien fabriketara tortu. Bai, eta hasikeran, dana dala baserritarrak eurek bere baserriko bizimodua bere mantendu,te ez da batzu bietara batzu bietara ikeben. Baina, claro, ikusi bene bierran bibera kanpoen bai. Da orduan hasi zen ja presetan etorte. Da hon ja, bit izuzena baserritar dauz. Ja, behizimenak, esketiz kapotarra, baina usate kapokaleko, baina diez baserritarrak eta gutxia dauz. Eta baserritek bizi dira. Claro, gero eta gutxia.